Bueno, eta kamaran beste alde, hortzen daukagun, Gurutze Sancho, Anozirbako herritarra dugu, baita ere Aize Berriako partaide, eta une honetan gaur batez ere konbidatu dugu onera Gurutze, ba hor Aize errotak jarri behar dituzte, Anoz inguruatzen dituzten mendi horietan, eta horren inguruan pixko bat solasteko. Proiektua gutxienez badago, aipatu diguzu, eta herritarrak, erran daiteke hor, kontzejuan, hau batez gainera ba, aurka azaldu dira, ez gutxienez proiektu hoien alde. Kontatu diguzu pixkoan noiztik abiatu zen edo noiz jakin zenuten Aize errota jarri behar zituztela ba, no, inguratzen duten mendi horietan. Bai, ba, ia urte bete da, jakin genuela, iazko txaia martxo aldera, jakin genuen, izan genuen proiektuaren berri, eta handi gutxira jaso genuen Nafarroako ingurumen departamentutik lehenbiziko txosten moduko bat, aurrerapen bat, eta horri egiteko, horri ekarpenak egiteko aukera izan genuen udara baino lehentxago. Proiektu horrek zer erraten du? Zenbat aizerrota izango dira, zemendietan? Kontatu diguzu pixko bat, proiektu horiek nondik nora doatzen? Bai, proiektu honek zehazki, amabi aize sorgailu jartzeko proposamena egiten du, hoietako hiru Aldaun mendian, Anozibarkoa, beste hiru Mendurron, Txulapaingoa, eta beste zein Hortzik Askon. Hoiek zehazki bost daude Ezkabarten jarria eta bestea Olaibarren. Aize sorgailu hauek gutxi gora bera 200 metroko altuera izango lukete, eta bakoitza 4 megabatio sortuko lituzke. 200 metro altuera, zer da orain arte egiten diren altunetatik, ze dakizue, ze proiektu horren inguruan eta ize errotaien inguruan? Bueno, ba, jakin, badakigun lehenbiziko gauza, olako proiektua ez dela bakarrik Anozibarren sartu, proiektu hau Zafir enpresak sustatu du, eta olako bost proiektu sustatu du. Gureari deitzen diote Parke Eoliko Navarra numero 1, baino badaude olako beste lau ere Iruñetik iparraldera, Iruñe herri honetan kokatuta. Eta denetara 56 aize sorgailu planteatzen dituzte. Orduan esan behar da, nolabait ingurumenaren gaineko inpaktua ez dela bakarrik nik aipatu dudan eskualde edo zonalde honetara mugatzen, baizik eta luzatuko litzateke eta gainera denak jarraian gaude, ba, iaia 20 kilometro jarratuko eskualde batean. Hasi hemendik ez, hori eta Zulapain Ezkabarte Olaibar, baino jarraitu Anoetik, Esteribarretik, Lizoain Arriasgoiti eta Eguesibar arte. Beraz, tarte horretan 56 aize sorgailu aurreikusiak daude. Ze ikuspegi duzu honen inguruan? Ze ikuspegi. Bueno, batetik harrituta gaude aukeratu dituzten parajeengatik, beraiek dituzten hauek dituzten balorengatik, adibide bat aitatzeagatik, bai Mendurro, bai Hortzik Asko eta bai Aldaun, mendi hauek basoak dira. Betik hasi eta beraien gailurreraino basoak dira, bertako baso helduak, bariziak, pagadiak, eta horietako bit gainera Mendurro eta Aldaun, Nafarroako gobernuak orain dela urte gutxi egin zuen Nafarroako energi plana, plan energetiko Navarra Horizonte 2030 deritzon horretan, mapa bat egin zuten, aipatu ze lekutan jartzitezken aurrerantzean parke eolikoak eta ze tokitan ez, eta Aldaun eta Mendurro beraien orografia maldak direla eta mapa horretatik kanpo agertzen dira, eta aldiz hor proiektatu dituzte. Orduan, sekulako ingurumen impactua egongo litzateke, kontutan hartu behar da, zonalde guzti hauek, bai hegazti eta bai kirokteroak, edo hobe ulertu ezagun saguzarrendako migrazio bideak direla, bai hegoaldetik iparraldera, iparraldetik hegoaldera, eta bai Pirineoetatik Kantauriar mendietara ere, ez? Nolabait migrazio ibilbide aurkitzen dira.
eta ez da sei erroten edo amabi erroten arazoa eta pixka bat desbideratzea edo, eza, aipatu dut hasieratik, bostak, bost parkeak batera hartuta izango genukela, 20 kilometro karratutako eskualde bat. Hemen adibidez badugu miru gorria, babestutako espezie bat, eta beste baiara batzuetan ba urte ugatza ere babestutako espezie bat, ez? Eta hortik aurrera ba paisaian izango litzatekeen inpaktua eta kontutan hartu behar dugu ez direla bakarrik haize sorgailuak, baizik eta hauek jartzeko eta gero bere mantenurako egin behar diren pistak eta bueno, aurreikusiak daude bost proiektuekin batera 50 kilometro inguru pista berri ireki beharko liratekeela, 6 metroko zabalerarekin, orduan horrek izango luken eragina ere haizerrotak, pistak, sarbideak, gero subestazio elektrikoak elektrizitatea bideratzeko, eta horren ondoren, suposatzen dugu, beste eskualde batzuei tokatuko zaie, ez guri, baino ere, goiten txoko lineak. Beraz, metrika zerbait zabaloago. Bueno, eta hau, enpresa pribatuak bultzatzen dute, edo eskatzen dute, baimena hori egiteko, eta horren bestez, aipatu duzu, sasir egongo litzatekeela horien artean, edo bultzatzaile nagusien artean, ez da? Bai, hemengo bost proiektuen bultzatzailea sasir da, bai, baina Nafarroan badira beste proiektu batzuk, eta beste enpresa, beste makroproiektu batzuk, eta beste enpresa multinazional batzuk ere bultzatuta. Bueno, eta beraz, erran daiteke, pribatua izango litzatekeela nolabait ere kudeaketa. Erabat, baino aldiz, lortu beharko luke Nafar gobernuaren baimena hori onesteko. Orain arte, egin duzue, izan duzue harremanik administrazioarekin, izan duzue harremanik Nafar gobernuko ba, ordezkariekin honen inguruan? Ba, izan dugun harremana, izan da jaso genuen txosten hori, guk egin genituen ekarpenak, eta ekarpen horien ondoren orain ja urte bukaera aldera jaso genuen Nafarroako gobernuko ingurumen departamentutik beraiek gure ekarpenen ondoren egindako txostena, bai? Txosten hori bost parke horiei dagokiona da eta txosten hori da nolabait ere ingurumen departamentuak orain helarazi diona Sasir enpresari berak kontutan izan dezan orain ja egin behar duen proiektuan eta ingurumenaren gaineko ebaluazio horretan ba aintzat hartu behar dituen gauzak aipatuz. Baita batez ere eta asko aipatzen dira guk batzuk eta beste gure aportazio horietan jarretako gauzak. Bai, hori da pixka bat harremana. Gero badakigu udaletako alkate batzuk eskatu zutela Nafarroako gobernuarekin bilera bat, baina hori udal mailan izan zen, gu kontzejuak gara, eta hala ere aforoak direla eta ba, utzi zuten bi udaletako ordezkari joaten, eta, bueno, nintzat, aipagarria da eta sorpresa da, bilera horretan, udalek eskatutako bilera horretan, hau da, entitate publikoak, ba, Sasir ere gontzela. Gobernuak gonbidatu zela Sasir enpresa ere, nolabait administrazioaren arteko edo herritarren ordezkarien arteko bilera batean Sasir ere egon zela. Horrenbestez, erran daiteke energia berriztagarria bezala, berdea bezala, sartu izan dela normalean haize errotana, baina momentu honetan sekulako arazo bihurtzen ari dela eta agian ez da sortzen duen hainek altere egiten ari dela, ez? Gero eta gehiago zabaltzen ari da pixkoat horrelako irudia jendearen artean batez ere, ez? Zuek hor nola ikusten duzu? Bai, guk hasieratik esan dugun gauza bat eta argi eta ozenki esan nahi duguna da berriztagarrien aldekoak garela, baino ez horrela. Eta ez horrela esaten dugunean, ba batez ere bi gauzetaz ari gara. Batetik kudeaketari dagokionez, zuk esan duzun bezala kudeaketa pribatu bat da, ez da komunitate energetiko bat herritarren artekoa, ez da proiektu publiko bat, administrazio bat sustatutakoa, eta ez horrela esaten dugunean ere da, ez olako lekuetan, ba, bilatu behar dira beste leku batzuk, demagun, teiatu pilo bat ditugu, poligono industriala ditugu, badaude beste laku lurralde batzuk, ba, aproposagoak, olako proiektuak egiteko.
Eta esan behar dugu ere, transizio energetikoa pilpilean dagoen garai hauetan, transizio energetikoa bihurtzen baldin badugu transizio teknologikoa soilik, ezingo diogula aurregin gainean daukagun klima aldaketari, nolabait hori dela proiektu hauek aurrera eramateko aitzakia, eta aitzakia esaten dugu honekin ez baita klima aldaketari konponbide bat ematen. Klima aldaketarako behar dira energi berriztagarriak bai, baino energi konsumoak murriztu ere bai, eta eredu aldatu baita ere. Izan daiteke, beraz, ikusten da multinazionalak eta bueno, diru pribatua barra-barra sartzen ari direla holako proiektuetan? Bai. Ba hori esaten da, ez ja azken boladan hor burbuia energetiko baten arriskua dagoela Espainia arrestatu mailan eta hala izaten ari da ez bakarrik Nafarroan, baizik eta beste hainbat erkidegotan ere. Eta honen aurrean zer iduritzen zaizue egin beharko zela, edo bai administrazioak, bai herritarrak, zer dago egiterik? Bai, ba, hori bestelako proiektuak sustatu behar dira, egia da denbora gutxi daukagula, zenbat larrialdian gaudelako, hori denok badakigu, baina egin behar dena da planifikazio publiko bat, batez ere planifikazio publiko bat, olako energi berriztagarriak komunitateak eta autokonsumoa sustatu, badakigu horrekin ere ez dela aski, baina egun behar da eredu aldaketa handi bat garraioaren inguruan, ze azkenean honetaz ari garelarikan jakin behar dugu Nafarroaren energiaren kontsumoa zari garenean horren ehuneko hogeita pikoa da elektrizitatea. Gainerakoa beste gauza batzuk dira. Garraioan asko joaten zaigu, hitz egiten da garraioaren elektrifikazioa, baina ezin dugu daukagun garraio guztiak elektrifikatu, hori ere realitate bat da, ez? Orduan, eta elektrizitatean gaur egun Nafarroan sortzen den 80%a eta haize asko dagoen egun batetan batzuetan 100%a eta esportatu ere egiten da berriztagarria da. Beraz, beste aukera batzuk bilatu beharko ditugu eta horietan ikertu eta sakondu. Ez gara gauz teknikoetan gehiegi sartuko, baina bueno, erran behar da elektrizitatea ba ez dela biltegi batean kontzenal, beraz sortzen den bezala edo konsumitzen da edo ez da konsumitzen edo galdu egiten da, beraz batzutan aizerrota unitz ikusten ditugu erabat geldituta, beste batzutan pentsatzen dut denak eskas izango dela, horren bestez erran daiteke hortan ere aurreratu beharko litzatekeela edo bueno, kudeaketa nolabait ere errango nuke buruzko kudeaketa bat egin beharko litzatekeela guzti honetaz. Bai, eta gero zuko aipatu bezala, azken finean gauza guztietan bezala, ez? Energi mota bakoitzak baitu bere abantaiak eta desabantaiak. Orduan horra aniztasuna edo dibertsifikazio bat demagun fotovoltaikak. Ba, dena hori ezin dugu, ze gau ez adibidez ez dago eguzkirik, ez? Haizerik ez dagoenean zer daukagu, bueno, pixka bat ikutsi behar da, zer leku bakoitzan eta hor ere garrantzitsua da energiaren deszentralizazioa. Kontutan izan behar da, energiaren garraioan eta banaketan energi galera izugarriak daudela. Orduan horrek, baina izugarriak zena dut uneko hogeia, ez uneko bia, ez? Orduan horretan garrantzitsua da, kontsumitzen diren tokiak identifikatzea, eta horiek badakigu zeintzuk diren, ez? Hiriguneak, hor daudela kokatuak, ba, zerbitzuak, industria eta etxebizitza gehienak, eta saiatu alik eta gertuen ekoizten ere, zer bestela garraioan egin dezakegun kalteaz gain energiaren efizientzia aldetik asko galtzen da. Beraz, aipatzen zenuen, alde batetik aizerrotak, bestaldetik errepideak edo pista zabalak, eta azkenik baita ere, noski, ba, elektrizitatea joateko, ba, egin behar diren nola baita ere ba, azpiegitura guztia. Norat, ze sarera sartuko litzateke batez ere, Iruña aldera, edo bueno, ze saretan sartuko litzateke, ze toki erabiliko zuen ba, energia bide horrek, ze sare egingo lukete? Guri eragiten diogunari dagokionez, hauek Korkoienera joango lirateke. Bai. Beraz, aurreratua ikusten duzu proiektua edo oraindik pentsatzen duzu edo baduzue
bueno, gelditzen ahal izango dela. Hori oraindik ez dakigu, baino egia esan aurrera doa. No, badakigu lanean ari direla enpresa hoietan, eta orain dela aste pare bat gehienok irakurri genuen hainbat egunkaritan Aierri kontseilariak bidalitako eskutitza adierazi nolabait sakrifikatu behar genuela, ez, ingurumena sakrifikatu bestea klimalarrialdia geldiarazteko. Ez dakit, ez dakit birutzen bidea den, baina nolabait horba ikusi genuen argi berde bat olako proiektuei, ez, eta arrestutxo irutzen zaigu hori. Bai, gainera, ba hori ongi planifikatu gabe, nolabait guri irutzen zaigu administrazio planifikatu beharko lukela, eta ez kanpoko enpresek eskaintzen digute menuak ikusi eta eazin aukeratzen dugun. Horretarako ere guk hasi behar ditugu aukera sustatzen, ere ezin dugu egon menuen zai eazin gustatzen zaigun, zera orokorrean agian ez dugu gustatzen, ez? Orduan, aipatu behar dut honen ari da ere, Zafirren eraguntean gauden, aipagazieran aipatutu den ditudan baiara hoietan, hainbatetan sortu ditugula ere energi batzordeak alternatibetan lanean hasteko. Aste aldera eta batzuk hasi gara ba, pixka bat alternatiba hoietan lanean baita ere. Eta ikusten duzte bidezkoa dela? Lan hori egitea, ba, bai. lan asko dago egiteko, nik bai uste dut hor udal administrazioek badutela lana egiteko, eta ongi legokela Nafarroako gobernuak udal administrazioarekin lan horiek egitea eredu deszentralizatu eta tokian tokiko eredu baten jo behar badugu, udal txiki, gainera orokorrean udal txiki eta zari gara laguntza behar dute, beraiek ez dute baliabiderik, baina Nafarroako gobernuarekin elkarlanean gauza politak egin daitezke, eta bueno, hasi gara batzuk bai, hortan alternatiba pentsatzen, bilatzen eta alde neurrian gauzatzen. Beraz, erraten dute, ba, mendialde hutsa, Espainialdean Espainia hutsa aipatzen dute, beraz, erran daiteke, herritar gutxi dauden tokietan, ba, horrelako gauzak gertatzea erresa dela, beraz, botuari dagokionez, horre ez dute hauni sufrituko, diot, eta ba, horrelako sarraskeak, edo, bueno, lakoak, edo bestelakoak, egitea erresago izaten da horrelako tokietan? Bai, hori hartzen gara, landa ere muan, eta gainera hori herri pilo bat, bakoitza bestearen gandik urrun, populazio gutxi, populazio zartitua, eta honek ez du laguntzen olako proiektuak ez dituzte herriak erakagarriak egiten jendea geratzeko, ez? Aurrera begira, ez da, bueno, bat proiektu mota batzuk turismoari lotutakoak, mendiak kozatzari lotutakoak, naturaz kozatzari lotutako proiektuak, ba, olako proiektuekin ez dira bateragarriak, esan dezagun. Ederki, gurutze, ez dakit honen inguruan, ze plan daukazue, ze ekitaldi, zer duzu antolatua? Bai, ba, hasierako fase horretan eta gainera konfinamendua bete-betean harrapatuta gondela iagatu ziren proiektuak, ba, nolabait ere bakoitza gure aldetik koordinazio gehiorekin edo gutxiagorekin aurkeztu genituen gure ekarpenak, baina orain hasi gara bost proiektuetako baiara eta herrietako jendea elkartzen, sortu dugu Haize Berriak plataformen koordinakundea, eta bueno, ba, hor manifestu bat egin dugu, orain aste batzuk aurkeztu genuen prentsan, eta hor ikusi ditugu nolabait elkarrekin ekintzak hor ikusten ditugu, eta baita bakoitzak egite baita ere bakoitzak egiten ditugun ekintzak edo jarduerak partekatzen ditugu, beste entzat izan daitezkelakoan baliagarriak eta denak batera joateko. Guk han utzi behar bezala urrengo ekimena igande honetan daukagu, bertso saio bat izanen da, eta bueno, beste bat leku batzutan ari dira ba, etxe matriktikoa banatzen, leku batzuetan sinadura bilketak egin dituzte bai kontzeju eta udaletan aurkezteko ez dutelako jarrera finkorik adierazi, ez du kontzeju ez udal batzu, gure kasuan hori ez dugu egin, noa anotzi barren hau batez erabaki genuelako,
eta horietako udalak baita ere, orduan guk sinadura bilketa momentu ez dugu egin, eta hola pixkanaka, ba, komunean ere ekimenak sustatuz, ba, batetik komunikazio aldekoak eta beste batzuk ba, taldetxoak sortzen, batzuk gehiago ingurumena alorrekoak, beste batzuk gehiago araudiari dagozkionak edo bueno, pixkanaka horretan jantzia dagoen jendea eta hola pixkanaka elkarri laguntzen. Eta proiektua ikusten duzue, administrazioaren aldetik abian entzungo dizuetela, badagola gelditu, aldatu edo zerbait egiterik? Aldatu bentsat uste dugu aldatu beharko dutela, ze ingurumen departamentoak egin duen txostenak ere hainbat, bueno, aipamen egiten du, ez, nola baineko zaila ikusten duela edo leku batzutan, edo zehazotan, pentsatzen dugu aldaketa desente egonen direla hemendik proiektu definitibora, baino atzera bota da ba ez dakit. Bueno, osatuko izego ke baino zailagoa da gaur gaurko orduan lanean jarretu beharko dugu. Lana bat dugu egiteko bai. Hemengo instituzioa zara, hemengo administraziora jo duzue, beste toki batzuetara jo behar duzue, errateko nahi dut Europara, edo ikusten duzen onbait, babesa izaten alduzuela, ba, zuek ikusten ez duzuen proiektu hau nola baitere gelditzeko? Oraindik olakorik Europa ez dugu aipatu, baina bai aipatu da estatu mailan badaude hainbat koordinakunde eta hainbat plataforma ja estatu mailan eskatzekoak direla moratoria bat proiektu guzti hauen inguruan, denbora tarte batez, planifikazio hobeago bat egiteko eta holakoak aipatu izan dira eta bueno, horri buelta bat eman bar diogu oraindikan ere eta pixka bat lan bai. Orduan erran daiteke Kastilla aldetik etorri zitzaigun Quijote haize errotan aurka. Beraz, nork erango zuen, baino ja hasiera batean hori energia berriztagarriaren alde egonez gaur egun ja haize errotan aurka ere nolabait ere egon gaudela, batez ere kokapenangatik, ez da? Bai, bai, bueno, kokapenangatik eta aipatutakoa, pixkat nor sustatzen duen eta nola proiektua aizerrotak, ba bai, baina ikusi behar dira ze tamainakoak, ze lekutan eta nor bultzatuta, badira proiektu politak herritarre bultzatuta aizerrota bat jartzen dutela eta herri bat elektrizitate zornitzen dutenak, adibidez, ez, Katalunian eta olakoak, badira esperientziak, orduan ez da hain zerrotarik ez, ez? Hori ere argi utzi nahi dugu eta ez da energi berriztagarririk ez noski bai ez energi berriztagarriak eta deskarbonizazioa baino, bueno, ba, modu jasangarri batean bai. Beraz, orain eskatzen zaizuena da, ba, Iruña herri osorako nola baiteko sakrifizioa egin behar duzuela eta horren bestez, ba, sazir bezalako enpresa batek, ba, hainbat aizerrota jarri. Zuek lanean ari zarete, ja emaitzeik ematen duen. Batez ere, baduzu itxaropenik, hola, administrazioarekin izan dako harraman honetan, ateon bat ireki gelditu da hor, nola dago? Ba, egia esan ez dugu, oraindik harreman handia izan ate hori irekitzeke dago, izan darko da ere talde parlamentarioekin, ea zerantzun ematen duten, eta hor bide bat badago ereteko, zakiago zer manen duen. Proiektua bere osotasunean ze urtetarako iragarrita dago? Ez dakigu, hori ez dakigu, baino nik uste prinsipioz presa izango dutela, nahiko dutela lehen bailen itxi, eta gira esan ez dakit, udara aldera espero dugu proiektu izintua, eta gero hortik aurrera berriz ere alegazioetarako epea, eta beraien aurrikuspena ez dakit, baino kontutan izanik, 2030, ez, hor dugula, jumuga ere, bat hor klima larrialdiarekin, 2021 batean gaude, on, ba, azkar duzen bat dute dena. Ederki gurutze, ba, mil esker, gurekin izateagatik, izango dugu tarte baitere, ba, aurrera begira, solasteko, eta ja haize berriak, ze haize berriek ekartzen duen. Ba, mil esker eta beste bat arte. Mil esker, zei, bai, agor. Gorko basoak bota ezkero, ariztita pagadia, kamioien zako bideak egin, porlana eta garabia.
guztia egiten badu, eta energia garbia. Bueno, eta kamara mestalde orain daukaguna Iñiko Ibarra da, eta Anoz Ibarraldean jarraitzen dugu, Anozen berso saio bat duzue igande honetan. Kontatu diguzu pixko bat, nondi nora sortu zen ideia eta zer gaitik? Bueno, ba, lehen gurutzek esan duen bezala, ba, hemen aizte sorgailuak jarri behar ituzte inguru honetan, edo, bueno, proiektatu da ituzte behintzatez, eta Anoz herria amabi aizte sorgailu inguratu behar dute, eta horrengu pensatu genuen, ba, hori mugitzen hasi behar ginela, nola baiteko gure aserrea adierazi behar genuela, eta, bueno, ba, ni kasu honetan bersularia nahizen, on nintzen aldetik, niretzat biderik errexena, hortan aritzea denez, berso saio bat antolatzea buruatu zitzaigun. Eta bueno, kultura ere beti ere bide egon zitzaten da gauzak esateko, eta berso laritza ari gehiago. Berso saio bat antolatu dugu. Berso saioa, eta kontatu diguzu, pandemia garai honetan, beraz, zaildu egiten du, ez? Nola baitere jendea hauniz bintzatu urbiaztea, hori pentsatzen du dena ja, pentsatua izango duzuela, denbora lagun. Bai, bueno, nahiko zera, pixkate, psikotikoa sortatzen nahi zaigu berri saioa, ez? Zeren alde batetik egin behar genuen egu berritan edo, eta han sekuleko elurtea etortzitza egun Filomena edo dena delakoa, eta orduan atzeratu behar izan genuen. Eta orain berriz, badirudi, euria ere ez dugula, eurali ez dugula lagun izan behar, eta euriak igual eraso eginen duela. Eta hoxe, eta horren horrekin pixkat, kezkatuta gabiltza, ez? Aukera nahiago genuke atarian, Anozen batez ere, aiz errotak bertain jarri barrik ustelako, eta beti ere koronavirusarekin, seguroagoa delako, batarian egitea, ez? Bai, distantzialdetik, bai, musukoekin, bai, arriskurik gabe berso saio batez, gozatzeko modua dagoelako, ez? Baina, bueno, baina egiterik ez badago, beste toki batean ingo dugu, horren badugolako plan eskalonatu bat, ez? Eskailera malda edo mailetan bezala antolatua, eta horren eguraldia lagun izan ezkero, esan dagoa, Anozen egingo genuke. Ez dut esan, ze hiru bertsolari ariki behar diren, Xabier Silveira, Susperreko Lina eta Sarai Robles. Eta gero, euri pixkat egin ezkero, Anoz Ibarren egingo genuke, Anoz Ibarren estalpe batean bertsolariak eta megafonia eta guztia, eta jendeak etorri beharko luke euritakoekin eta sira jantzita edo, eta eurie sekulegoa balitza jasa beldurgarri horietako hausaroa aizeak eta dena nasita eta hola, segura azkia Anoz Ibarreko elkartean ditugu bi pisu eta akaso behiko pisua ez zazti persona eta behiko beste zazti, berzorek ikusi gabe baldin bada ere. Odietak udalak ere eskaini digu bere aretoa, han amairu personan muga dago, berzolariak ja hiru, gai jartzailea lau, kamarak, gehienez bost lau entzule sei sartzeko modua izango litzateke. Hortan dago, horren aber euririk ez duen egiten eta egin ezkero ez da dira inbestekoa izan eta bintzat berzolariak estaltean jarri eta jendea dauritako egin begoteko moduko egiteko. Beraz, berso gai jartzen, zu zeu, aritu beharra? Bai, neronia aritu behar nek, bai, gaina aitortu behar izut, zera, txapelketan, bakarkako txapelketan 2008an aritu nintzen azkeneko aldiz, eta taldekakoan 2008an, eta utzitxian euken, eta gogoa sartzen nahi zei, eta pizten nahi zei gogoa, eta bizkat gai jartzen aritze honek, nire zekit gogoa desbordatzen duen eta plazarako bidea berriz irikitzen duen. Bueno, eta bere garaian, zergatik utzi zenuen hola plazara atreatzera? Zergatik, pentsatzen du, bakarka zaudelaik zu dutxan bersoa botako dituzu? Dutxan ez, baina makina nahi, presadarean nahi, eta makina horrean bersota maiz aitzen nahi, eta bakarren batek baitut bankide erraldunak eta aztegi arraroarekin begiratzen. Hau bakarri zora zen iduk. Eta bai. Eta bueno, utzi nun, txapelketak nekatu egiten du, adin batetik aurrera horrek askatzen du entrenatu beharra, zera, koitestatu behar etengabe hori, rimak landu beharra, eta bueno, gero plaza asko ez dituzunen eta persona nekatu egiten da, ez? Eta gero aurrak etorri ziren, eta hori jarra, nire denbora guztia edo nire gogoa hartara bideratu nuen. Bueno, eta
aurreratzei balen badago, gaiak nondik nora joko dute, batzu badazkigu, nondik nora ziur gainera, baina bueno, ze gainera horre ikusita ze bersolari dituzun, ba, segurazki ere gaiari helduko diote ongi. Ba, dudik ez dago, dudik ez dago. Gaiak ezin dira aurreratu noski, humorezkoak eta izango dira Franco, errotak ere noski aipagai egonen dira, baina bai, hiru bersolari on dira, sustraiko alina garantia ikaragarria da, Sarai Robles, bueno, bakarka txuku nahitzen da, bersoaroan ikusteko modua izan bat zen duten, Andoni Gainakin buruz buru bate bilurrik gabe eta elegante aritu zen, eta Silveira, ba, bueno, ba, sekulako jakin mina nesengo nuke dagoela bere inguruan, ba, berba nolako mailan bueltatzen den, aber nola dagoen Silveira, eta ikusi nuen xaloan botatzen duten elizundoko jesetan horre balkoi batean aritu zela kantari beste batekin, eta bueno, a ber. Beraz, ikusteko dena. Beraz, alde batetik deia egiten duzue, pentsatzen dut, ba, jende hurbiltzeko, gutxienez, eguraldi ala olakoa balen bada, egualde ona balen bada. Eguraldi ona balen bada, berriro errepikatu, ze tokitan izango litzateken, eta ordua, ba, ikusle bat, agian joan nahi badu. Igande honetan, urtarrilaren edo hurbiltzaren 31, eguerdiko 12, eta eguraldi ona tokatuz gero, sortatuz gero, ba, anotzen izanen da. Eguraldia hola erdipurdikoa balin badago, anotzi barren egingo genuke, nola nahi ere ez dago arazorik, zeren anotzera joateko anotzi barti pasatu behar da, orduan errikidean persona bat egongo egonen da, eta arrek baterako edo besterako bidera adieraziko dio etortzen den guztiari. Eta bueno, ba, sekuleko egoldi latza sortatuko balitz, ba, elkartean. Orduan, batean edo bestean edo azkeneko hortan egiten balin bada, ba, kopuruak, ba, jende aldetik, ba, bezira berberak izanen, ez? Ba, anotzen, ba, zelai zabalak daude, eta han, ba, bueno, ba, ez dakit, nixten baien desartzen dutiko genuke, baina egun persoen inguru behintzat bai, anotzi barko, zera, pilotalekuan, bueno, pilotaleku tiki bat baitugu, personariak estantzeko hainekoa, edo horre egin ezkero, ba, igual, ba, irurogeita marro, irurogei persona sartzeko modua izango genuke, eta, bueno, kartean egiten bada, ba, ez dakit, ba, meiru amar, eta, ala kopuruak jeste joko goinateke. Eta nola antolatu, ba, pentsatu ez dugunez, ba, iritsi ala sartzen utzi, eta momentu baten, ba, tak, ja, ez dugu inor sartzen utziko, eta alako zer bat egarko luke. Ba, oso ongi, ba, ja dena ongi ateratzen den, izango dugu tarte egoteko. Milesker, Iñigo, eta bueno, gaiak zorroztu. Eskerrik asko, eta a placer bat izan da. Ai, zurekin zorraztea, mila zer, bai. Ai, zure.